Kaixo eta ongi etorriak izan zaitezte Helmugara. Gaurko saioak asko izango du kiroletik eta baita jolasetik ere, izan ere jolasa baita izaki bizidunok gogoa berritu eta indartzeko daukagun tresnarik onenetakoa. Olgetan egin eta gozatzea ezinbestekoa zaigu eta ondorioz gizakia denetik jolas eta kirol berriak eten barik sortu dira han eta hemen. Horietako batzuek ez dute egiari zorrindarrik hartzen gurean, baina beste batzuek bai, hala gertatu da jarraian ikusiko duzuen kirolarekin. Disk golfa da, jolas ederra gero. Gogoratu. Hemen, geitsi pizke bat, eta gogor aurrera. Oso ondo nahi zuri. Alaia. Wow! Hartu zeure diska. Ia. Disk golfak eman dit, emaztearekin egidez, edo bi alaba txikiekin, leixuri eta alaiekin, 3 eta 5 urte zoiik dituzten alabekin, momentu txiki horiek edo asteburutan edo haiekin partekatzea, ezta? Baina kirol momentuak, quality time dituzten momentu horiekin gozatzea, ezta? Egiten baldin baduzu, jakitzen baldin baduzu horrela, gero urteten danean diska egingo du gora asko eta ez da asko helduko. Ukondoa. Gora eramaten baldin baduzu, gero urtengo da zuzen, eta lortuko duzu distantzia gehiago, bai? Venga, beraz. Indarra egin, hau tente jarri, eta ez mugitu, holanda. Bat, bikain eitzuri. Oso ondo gozteka. Ondino, apenas 10 metroko distantzia egin dezake leixurik, adibidez 5 urte ditulako eta 6-7 hilabete jokatzen daramalako, logikoa denez. Baina neskak izanik, txikiak izan da, bai emaztea eta alabak, eta nirekin partekatzea momentu horiek, kirol momentu horiek, niretzako oso polita dira, bai. Mugimendu hau, eta hemen ja askatzen dugu diska, bai. Venga, bat. Oderto! ¡De ahí sí! Era para darle tensión. Soilik 3 urte dituen historia bat da, baino 4 urte, baino laburbilduz oso historia polita da. Behin ezagutu nun lagun bateko gonbidatuta Finlandian. Ezagutu nunan Finlandian oso arrakastatsua den kirol arrar hori. Jokatzen hasian da ikusi nuen potentzial asko zuela, beti leku berdetan, basoetan, parketan jokatzen den kirola dela, eta esan nuen, hau Euskal Herrian ez dugu. Gauza asko barneatuta dituela kirol honek. Hau da, naturanganako respetu hori arauetan beran agertzen den bezala. Ez dagoela arbitrorik, kirola autoarbitroatua dela, eta horregatik gure artean adostu behar ditugu erabaki guzti horiek. Eta horrek egiten du azkenean, elkartzen gaitu. Eta baita ere, familiartean jokatzea eta bi belaunaldi ronda berean hor ez dakit, emaztearekin, alabekin eta gurasoekin edo aititerekin hor bizitzea, uste dut, benetan oso polita interesgarria eta gizarteak behar duen kirol bat dela, benetan. Klubean baita ere, 10 urtetatik 27 urtetarako adinak ditugu, eta txapelketan eta baita ere aritzen gara elkarregaz. Eta hori oso polita da. Entrenamenduak elkarrekin egitea eta gero txapelketetan baita ere jokatzea lagunekin edo familia artekoekin oso polita da. Está bien.
Ese abuelo disco. Yo jugaba golf ya pues de antes, de tiempo antes, y a base de pues, algún día que vi en YouTube o en algún sitio, pues vi un vídeo de este deporte y al principio pues me costó un poco decir, tenía un poco como rechazo porque decía, va, pero no es golf de verdad, no es tal. Y una vez que, a medida que te vas metiendo un poco, te vas informando de cómo funciona, de cómo se puede tirar, las formas que hay ves volar el disco también y te va metiendo. Es un deporte minoritario, entonces la gente que le cuentas, pues al principio, sorpresa, dicen, ¿qué haces? ¿Qué hacéis? Pues les explicas y tal un poco, y la mayoría yo creo que no entiende, me dicen, bueno, seguir a lo vuestro y tal. Y hay otra gente que sí, que muestra mucho interés y tal, y ya hemos conseguido traer a algún otro jugador de golf a probar aquí, porque decía, ¿qué es eso que andáis y tal? Lehendabizi diskak zelan egingo duenegan imaginatzen. Orduan, proiekzio hori, konexio hori eta naturaren parte bihurtzen zaituen momentu hori, benetan disfrutatzen duzu, ez dakit, momentu potentea izaten da bai. A ver cómo le lanzas ese, cala, venga, lánzale, vamos, pero bien, vamos, fuerte, vamos, 1, 2, ¡oh! ¡Otro! ¡Tócala! ¡Bien! Nire kasuan nindekun berrikoa izan da, naturarekin erlazioa baneukan. Baina egia da, orain mendira joaten zerenean, hemen igual saskibat jartzeko aukera izango genuke, eta horrela jolasteko, edo hemendik, edo handik. Eta polita da, ere beste begirada bat, emate gizu. Asko gustatzen zait, disfrutatzeko aukera daukazulako hasieratik, naiz eta ondo ez jokatu, eta zure hobekuntza hasieratik ikusten delako. Poliki joaten zara diskak hobeto botatzen, eta hasieran adibidez ez dakizu ez zenbat tiro bota dituzun, ez dakizu zenbatzen ere, eta gero poliki bazoaz, hobekuntza hori ikusten, diskak ere gehiago ezagutzen, eta noski jendea eta dagoen giroa. Oso erakargarria da, oso hurbila delako. Kirolak lagundu dit ere, nire burua gehiago ezagutzera, lehenengo gauza gorputz mailan, oso kontziente izan behar zara gorputza nola jartzen duzun. Eta ere, ezagutzen zure burua nola jartzen duzun kirolarekiko. Azkenan, disgolfak aukera emate dizu oso konpetitiboa izateko edo beste mailetan jolasteko. Eta uste dut hori ere garrantzitsua dela. Bakoitzaren mobidak edo beharrak baita ere, momentu hortan kontzentrazio puntu horrek behartzen ditu baztertzen eta bai erlajamendu puntu hori baita ere du eta konpetiziorako baita ere ondokarekin pikatzen zara eta gauza asko ditu eta danak bat ezik danak dira positibo bai. Engantzatzen du asko, hori da handicap bakarra. Kirol honek engantzatzen du zeatik horren sakona da. Kateak ateratzen duten soinua diska sartzen den momentuan hori da paregabea. Sentsazio bat oso ezakit betetzen duena pilo bat. Zulo bakoitzak duenean bere erronka zehatz bat. Eta motxilan, adibidez, 20 piku disko eroan ezkero,
disko bakoitzak egan egin dezaken era konkretu batera. Orduan bihurtzen da ja joko ajedrez modua xake moduko joko bat. Oiloak lotara joan dituk, iratzar jadik manezbe, antzerkia hasezak dite, arboladarrak hor daude. Oholtzak ez ditu berdintzen, lurgain eta zerupen, dirdai egiteko izarrek, zerua nahikoa dute. Xoko, kipik, gamia antzoki, lagun, gaznatan Yes. Ricky Wysocki, ladies and gentlemen, from the drop zone. Gauero zen somezko, lurgainean hor diturik zen, iduri zuenak hila, ategi belekoak uilua, berriz hauzapez makila. Beautiful. Oh, no! Jo, zak, berriz manez, jo, zak adarra gauez, pertsonaia hiretan duk, hasadita besterik ez. The route that Nathan has to go on this hole is ridiculous. Super tight. Okay, he's got it. It needs to miss these last ones. Oh my goodness, Nathan Queen. Disc golfean, duela oso gutxi gertatu den jaurtiketa zehatz batek eman dio baita ere edapen asko. James Conrad jokalariak oso jatorra gainera eta oso ona. Lortu zuen 50 piko edo 60 metrorantz bidaltzea eta saskiratzea bere diska. Honen omenez egin diote, zigilua jarri diote diska honeri, honekin, enbi diskarekin sartu zuelako jaurtiketa hori. Eta jaurtiketa horrekin lortu zuen 6 aldiz, 6 bider, munduko txapelduna dan Paul Macbeth irabaztea, ezta? Jaurtiketa horrekin empatatu zion, eta ja desempatean ja burua jan zion, eta jaurtiketa egin ja akabo, eta irabazi zion azkenengo desempatean. Baina eske oso begira ze angelu, osea, follow fly ikusiko da diskaren egan egiteko angel bata. Beto, Osea, ia ze angelu hartzen dauen, da intentzio osoz. No. Give me that. No! Oh my God! My goodness. Oh my God! Oh! That is why you dream, folks. That is why dreams do come true right there. Beste jaurtiketa moto baten esan dezakizu suertea da, edo gertatu da, gertatu dalako. Ez que, kasu honetan, bai ala bai. El pie izquierdo tiene que pasar por detrás del derecho y a su vez que pasa por detrás del derecho, el brazo va hacia atrás, en línea recta, el hombro y el codo. El disco pasa por el pecho y cuando caes es cuando sueltas el látigo del brazo. Así, toda la inercia que va desde el tronco hacia el brazo hacia la pierna. Ona! ¿Verdad? ¡Vamos! Hasi ginen udalekin pixkaldanean, enpresa txikiekin, parke holan multiaventura parkekin baita ere, eta oso harrera ona izan genuen, Trapagango udalak baiezko eman zigun. Klubal, Euskal Herriko lehena, han sortu genuen 2018an, eta beti bere babesa izan dugu. Eta urtero Trapagarango disc golf txapelketa holan popularra, xumea, baino apala, baino oso polita egin izan dugu. Eta horrek
gurera ekarri du hainbat eta hainbat jokalari gero bazkide bihurtu direnak. Eta ordutik beste klub batzuk sortzen lagundu ditugu, adibidez Baxi Basa Jaun Igantzin, Irrisarri-Land parke multiaventuran, baita ere Lekunberriko Kirol Elkartea. Giro hortatik ere sortzen dena da harreman oso estuak, adibidez gu Bilborekin edo Bizkaiakin daukaguna orain. Ese árbol! Ese árbol, Lore! Beraiek hasi ziren eta guk beraiei esker hasi ginen elkarrekin. Horren harira ere, beraiek ere hurbiltzen dira Lekunberrira han daukagun zelai txikira eta egiten ditugun torneo txikietara, eta bueno, harremana asko estutzen da eta oso polita da. 2019an egin genuen Irrisarri-Land multiaventura parkean, hori gantzin, Bortzibian, Euskal Herriko lehen disc golf zelaia. Eta ordutik heldu dira beste bat, Sestaon 9 saskiko eta Portugalen beste 9, Portugaleten guztira 18 zuloko zelaia hau. Gainera, proiektu honetan, Sestao eta Portugaleteko zelaian, ikusi genuen hemen ia 2 hektareako lursaia, belar inbasor bat, Plumero de la Pampa, ezaguna dan belar hori, horrek zuen zeharo, beteta eta kolapsa aututua, ezta? Orduan, proposatu genion, dana mosteko eta berreskuratzeko lursail oso potente bat, eta horregatik dinot betere disc golfak hori duela, ezta? Kilekolo dabiltzan zona berde horiek berreskuratzeko gaitasuna badula. Badugu proiektaturik hemen Bizkaian beste zelai txiki bat. Gipuzkoako beste herri batean baita ere proiektaturik dugu beste 2 zelai. Hau da, jendea ja ikusi du, zergatik ez. Justo momentu hortan, geure esku artetik iez egiten duenean diska, momentu hori magikoa da. Magikoa da, zergatik pentsatu duzuna, proiektatu duzuna, egi bidurtu duzu, errealitate bidurtu duzu, eta ikus dezakezu zelan, zeure helburua lortzen zabiltza. Silvia Trigueros Euskal Herrian dugun mendikorrikalari onenetakoa da. Denbora darama ultradistantzietan murgilduta. Tour de Jans 330 kilometro eta 24.000 metroko goranzko desnibela duen proba 3 aldiz irabazi du eta iaz 56 urterekin 2. egin zuen. Hori guztia lortzeko sekulako maila izan behar da eta Silviak badauka. Deitzen dugu la pequeña Suiza. Bai. Denetarik, desnibela, leku oso teknikuak, pistak, nahi duguna. Barakaldokoa izan arren Abadiñon bizi da aspaldidanik Silvia Trigueros eta Durangaldeko mendiak ditu etxe atarian. Mendikorrikalaria izan aurretik mendizalea izan zen, motxila handi hartuta ibiltzen zen senarra lagun zuela. Umiak izan arte, beti senarrakin Pirineosetara edo Alpesetara joaten ginen
oporrak pasatzea motxila honekin. Baina semeen jaiotzak mendia bizitzeko modu aldarazi zion ezinbestean, eta bota handiak alboratu eta zapatilen aldeko autu egin zuen. Umeak izan ostean, ze denbora gutxi eta beti esan dut parketik ihes egiteko. Eta parketik ihesean mendian aurkitu zuen bakea eta lehiarako grina. Koinatuak animatuta hartu zuen parte 2011an bere lehen mendi lasterketan, Erlaitz Aiako Harriak maratoi erdian. Asko sufritu nuen, baina ondo pasatu nuen, nire asmoa zen lasterketa horretan azkena ez izatea. Eta lortu nuen, ez dakit erdian edo geratu nintzen, eta holan hasi nintzen. Ordudanik batek daki zenbat lasterketatan parte hartu duen Silbiak, garaipenak 70 gora eta erretiratu birritan baino ez, umei aitzakiarik ez ematearren. Daukat bizeme, eta batek beti, ama, eske erretiratu zara, eta orduan ezin diot aitzaki hori emon. Orduan, beti nire lemana bukatu egin behar da. Beti. Lagun bat hiru handiak mendi lasterketan ikusi eta jabetu zen Silbia ura zela berak mendia ulertzeko zuen modua. Eta esan, hau da nirea, distantzia luzea, hau da ordu asko mendian egon, orduan esan, hau da gustatzen zaidana, mendian denbora pasa. Eta handik esan nion entrenatzaileari, ni nahi dut lasterketak luzeak egin. Eta aldatu zitzaidan guztiz entrenamenduak. Eta entrenamendu aldatzearekin batera iritsi ziren lehen emaitzak. 2012an 3 handiek proban podiumean sartzea lortu zuen, eta hurrengo urtean jantzi zuen lehen txapela Goierriko 2 handietan. Ordudanik, ultradistantziak erabat harrapatuta du Silbia. Lasterketa luzeetan niretzat buruak fisikoki baina pisu handiagoa dauka. Buruak esaten badu ezetz, edo mina dekozu, mina sentitzen duzu. Hori kontrolatu egin behar da. Eta batzutan zailena da. Gorputzak adina buruak agintzen duen lasterketa luzeetan, momentu txarrei aurre egitea da gakoa. Eta hori ere entrenatu egiten da. 4.600 metro pasa dituen Alpeetako Monterrosako gailurra hotz ikaragarriarekin igoaz, edo etxe inguruan entrenamentu gogorrak eginaz, gorputza eta batez ere burua zelduz. Entrenamentu baten egon ginen hemendik Urtelatik 8 ordu. Txingorra, hotza. Eta pasatu ginen kotxearen munduan. Eta 3 isil. Bukatu genuen entrenua, eta batak eta esan zuen. Si hubierais dicho, yo me hubiera quedado en el coche. Eta danok, baina 3 isil-isilik.
izan da un punto eta aparte. Da abentura da. Ze zuk gauza planteatu alduzu eta gero lasterketan beste gauza bat gertatu daiteke orduan. Gogortasuna lasterketa bihurtua da Tour de Lens. 330 kilometro eta 24.000 metroko goranzko desnibelarekin ahosta haran osoari ematen dio bira. 6 alditan parte hartu du Silbiak eta 3 irabazi du. Torreko erregina esaten diote, eta biziki maite du bertako jendeak. Hango jendea, giroa, da espektakularra. Firmak, argazkia, jendea jaisten da kotxetik argazkia eskatzeko. Jendea da hor etxean, lehioetan argazkiak ateratzeko, da pasada. Iragan irailekoa 6. aldia zuen Silbiak Tour de Lens handian. 2. amaitu zuen Sabrina Berge irabazlearen atzetik, eta baliteke bere azken aldia izatea. Oraindik ez daukat argi, baina espero dut azkena izatea. Batzutan ipini behar dut punto finala. Zer sentitzen dut, nahi dudan lekuan nagoela. Orduan, lasaitasuna, poza. Berrogeta 6 urte ditu Silvia Triguerosek, 12 bat urte daramatza mendian korrika eginez eta etorkizunean ere halaxe jarraitzeko asmoa du. Zergatik ez? Daukazu orkatiak eta belaunak baina bueno, nik beti gauza bera esaten diot. Agian gorputzarako ez da honena izango, baina bururarako izaten bada. Noiz arte betiko galdera. Eta zergatik utzi behar diot, hori da nire betiko erantzuna. Pues dakit, sufrimentua, poza, baina handiagoa izaten denean, utziko diot, edo aspertzen dudanean, eta momentuz badauz lasterketa asko egin nahi ditudala, leku berriak oraindik ezagutu nahi ditut, orduan ez dut planteatzen, noiz arte. Konturatzerako bukatzeko ordua iritsi zaigu, datorren astean gehiago. Ondo ibili!